Gaueko 9:42 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Larrazabalek Eibarko astelena pilotalekuan jokatu duten buruzburuko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako A-multzoko lehen jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Zer egin du Larrazabalek? Ezustekoa eman du 22 eta 14 garaitu du txapelduna, baina ez garaitu bakarrik. Esango nuke jokoan oro har gainetik pasa zaiola. Ikeragarria izan da Larrazabalek hasieratik amaierara jokatu duen partida, une batzuetan gainera zailtasun handiak izan ditu partida jokatzeko eta hala ere horri buelta eman eta Jokin Altuna menderatu egin du. Benetan ikeragarria izan da, 22 eta 14 amaitu da azkenerako norgehiagoka, eta analisi ugari duen norgehiagoka izan da. Hasieran Jokin Altuna 5 eta 1 aurreratu da, 1 eta 0 hasi da Larrazabal irabazten, baina berehala aurreratu da Jokin Altuna 5 eta 1, oso fresko ikusten genuen Jokin, Larrazabal oinetara jokatzen, bazekien nola jokatu behar zion, baina Larrazabalek aukera zuen guztietan ikusten zen jokatzeko zegoela eta luze jokatzen zion. Horren ondorioz, partida berdintzea lortu du, eta nik uste horrek moral handia eman diola. Kolpez oso fresko ikusi dugu Larrazabal, boleaz ere defentsan ikeragarri askotan Jokin ere laugarren kuadroraino ateratzen zuen, eta hori ikeragarri sufritu du amezketarrak, eta horren ondorioz 12 eta 11 aurreratu da Larrazabal. Lehen zati oso estua izan da, meritu handia izan du hor Larrazabalek batez ere 5 eta 1 horri buelta ematen, baina bere ahalak sakearekin ere ikeragarri asmatu du, hasieran ez, baina gerora jada ezker horman sartzen hasi denean eta Jokin emin ikeragarria egin dio horrek, eta 12 eta 11 horretatik aurrera partidak berdinduta jarraitu du. 18 eta 14 aurreratu da Larrazabal, askoz ere gehiago jokatzen ari zen, tanto guztien ekimena berak zuen, Jokinek ezin izan dio alde batera eta bestera jokatu eta minik egin. Ondorioz 18 eta 14 aurreratu da, eta azkenerako esan bezala 22 eta 14 Jokinek ez du beste tanto bakar bat ere egiterik izan. Larrazabalek denean asmatu du azken zatian, hau da zatirik zaienean, ematen baitzuen zaiena eginda zuela, baina Jokin Altuna badakigu azkenera arte etxitzen ez duen pilotaria dela, honekin 22 egin arte ezin zara lasai egon, eta Larrazabale gainera joan den astean Azkoitian bizitako esperientzia zuen mugarri, izan ere bertan Joseba Ezkurdiaren aurka ere 21 eta 14 irabazten joan zen, eta azkenerako 22 eta 21 asko sufrituta irabazizion, baina gaurkoan Jokin Altunari oso ongi jokatu dio azken zati horretan, sakean ikeragarri asmatuz, bigarren pilotaka da horretan ere, eta ondorioz balentria handiko garaipena eskuratu Iker Larrazabalek, bere ibilbideko garaipenik garrantzitsuenetako bat izango zen, noski bitxapel irabaziak baititu da beserie mailan, eta horiei ere balioa eman behar zaie, inolako zalantzari gabe. Gogoratu behar da gainera Iker Larrazabalek joan den astea aurre kanporaketa jokatu behar izan zuela Ezkurdiaren aurka. Jokin Altuna denbora luzez dabilela buruzburuko hau prestatzen, gozez iritsia izango zen, eta oraindik ere beste 2 partida geratzen zaizkio. Noski ezin da inoiz Altuna akabatutzat eman, baina zaildu zaiola hori errealitate bada, eta datorren astean Javi Zabalaren aurka bere bertsiorik onena ateratzeko obligazioan dagoela esan daiteke. Hauxe beraz, ikeragarria gaurkoan Eibarko asteleran bizi izan dena. Ez dut uste pilotan hainbesteko ezustekorik azken urteetan ikusi dugunik, benetan ikeragarria izan baita. Iker Larrazabalek lehen mailan lehen txapelketa zuen pilotariak Jokin Altuna ahal guztiduna gainditu du, eta horri benetan balio handia eman behar zaio, eta historiara pasako den norgehiagoka izan da, inolako zalantzari gabe. Gogoratu, Larrazabaleko 22, Altunak 14 Eibarren.